Astearen zearen edizionetan komentatu bezala bideojokoentzako tartetxo bat izango dugu. Gainera, ekaineko lehenengo egun hauetan bideojokei buruzko ekitaldi interesgarriak izaten ari ditugulako. Pasaden urtean eta aurreko batzutan ere eirua izan dugun bezala, aurten ez daukagu eirua, beste ekitaldi batzuk dauzkagu. Ez dakit obeagoak izango diren edo txarragoak, hori erantzuteko gurekin daukagu Gaizka Carmona, Gaming Room podcasteko aurkezle eta zuzendaria. Arratsaldeon, Gaizka. Arratsaldeon. Nor da Gorka? Ez dakit. Pilota automatikoan ja dago, egin dugun berrien atala eta gero ja saiatzen naiz bidea mantentzen, baina kostatzen zait. Zai egiten jatzu. Bai. Dena den, komentatu dut ekitaldiak egongo direla eta egon direla. Orain arte, grabatzen ari dugun momentur arte, gertatu da bakarrik PlayStation Showcase uste dut deitzen dena, eta beste guztiak hemendik aurrera izango dira. Orduan hasiko gara horrekin, zer aurkeztu du Sony PlayStation Showcase horretan? Bai, zehazki da zeuk esan dozun antzera, orain ekainan zehar hasierako egunetan batez be izango dugu hainbat aurkezpen, bai Xboxena, bai Devolver Digital, PC, Future eta antzeko hainbat ekitaldi, baina momentuz gehien aurreratu dana edo izan da PlayStation, bere PlayStation Showcasearekin maiatzean egin dauan bakarra, de hecho, maiatzako 26an egin duelarik. Aurkeztu dira gauza pillo bat, eta naiz eta jende asko kezan dauan ekitaldia oso txarra izan dela, eta ZZZ, jendeak ez deko kriteriorik inigo, jendeak betikoa, ez deko betikoa. Kriteriorik. Gaur egun, berdin dio zein motako ekitaldi ematen diozun jendeari, jendeak esango dau, dala ZZZ eta logeratu dela ekitaldiarekin. Jendeak ez deko kriteriorik. Baina neuri pertsonalki, asko gustatu jat, asko. Claro, izan dugu... Hori izan da, pasaden urteetan ikusi genuena. Azkenean, Euska Digitalen batez ere saiatzen gara emititzen ekitaldi interesgarrienak, eta pasaden urteetan ikusi dugu, batzuk ondo daudela. Ez, su artifizialak botatzeko, baina, ondo, baina, justu, hori, komentatu duzuna. Ez badago momentu horretan edo zer oso emozionante eta, esaten dute logarria dela, eta ez da horrela. Bai, eta ez da logarria. Izan dugu ordu eta 15 minutu edo gutxi gora bera kontenido bata bestearen atzetik eta bata bestearen atzetik, eta izan dugu kontenido pila bat gainera. Baina, jendeak ez deko kriteriorik inigo, ezin diozu ezer eman ezaiolako ezer gustatuko. Karo, zeuk pentsa, jendeak gaur egun espero dagoela izatea salto teknologikoa bideojokoetan baita be, Valenzen modukoa. Osa, pentsatu ez dakit, 2007ko joko bat eta 2017ko joko bat, gaur egun ja saltoak ez dira inbestekoak, gauzelako heltzen errealismo hori nivel batera dela gehiegizkoa ja da, osea ezin dugu hobeto egin edo gitxienez ez hain kurba esponentzialan, osea gaur ja gauz kurba logaritmikoan, ja gauz aplanatzen edo gutxinaka, baina jendeak ez dezko kriteriorik, orduan horregatik entzun behar duzue zarean zeharreko Gaming Roomeko atala guk bai dekogolako kriterioa. Bueno, zaretzen gara gitxienez. Aurkeztu zaizkigu hainbat gauza izatez eta izango dodaz hainbat izen eta gero geletuko naiz gehien gustatu izan zaizkidan izenetan edo, ikusi dugu Fair Games, ikusi dugu Helldivers 2, Immortals of Aveum, eta laugarren joko lez ikusi dugu Ghost Runner 2. Izatez leheneko entrega izan zan ida de olla masibo eta absolutu bat, da joko futurista bat, non agertzen dan hori gure pertsonaia edo dela robot moduko antzeko bat, hori pertsonaia ziberpunka baita be. Eta mundu futurista horretan egiten ditu hainbat misio eta bar, mobilidadean zentratzen da asko jokoa eta hor dago esatearren jokoaren koska nagusia. Etorain agertzen zaigu Ghost Runner 2 eta neuk errekonozitu neban
hasierako 10 segunduetan edo eta egon nintzen super proud de mi mismo, horregatik, izatez, errekonozimendua hori de hau da Ghost Runner, heltzen da azken segunduetan, zen teaser bat agertzen zana, minutu bateko edo teaser bat, eta zan azken segunduetan agertzen zanean personaiaren aurpegia eta errekonozitu zenezaken patroia, ba aurreko jokoko personaiarekin. Baina ageri zaigu eta hau bai izan dela oso kuriosoa, ageri izan zaigu moto bat pilotatzen, moto batekin. Eta dinozu, baina lehenengo jokoan agertzen zanen, agertzen zan parkur egiten eta bar, ba, gauzak saltatzen edo mobilitateari, ba hori, garrantzia handia emanez. Baina oin, agertzen da moto bategaz. Zegatik, eta hor geratzen da trailer. Badau, zakabu, vale. Te esperas. Ez que hau da, ikusi dugun lehen trailerra Ghost Runner bi entegaren, abarduen, ikusi beharko ditugu joko gehiago. Aurkeztu zaigu baita be Phantom Blade Zero eta Sword of Sea. Sword of the Sea, barkatu. Sword of the Sea da joko super chill, super cozy bat, Aitor Marañonek esango zuken bezala. Eta nortzuek hobeto esan da sortu dabe joko hau Journey eta Abzu jokoen garatzaileek. Orduen potentzia de fuego, baina de base, ja. Direz joko oso oso politak, oso kousiak, direz joke zeigande baten jokatzeko zeuretzean euria dagoan bitartean ba, txokolate bategaz, tranquilísimo, arazo game eta atubolísima. Ez da Five Nights at Freddy's bat, obviamente. Bai, jokula saiak dira eta bueno, oso erosoak direla jokatzeko eta gusto ematen dituztenak, ez? Hori da, hori da, zehazki. Eta gehienetan hori eskertzen da. Aurkeztu zaigu baita be, The Talos Principle B eta Neva. Eta Neva zer da? Grisen garatzaileen bigarren jokoa. Bueno, ez dakit bigarren garatzaileazki, baina aurrengo jokoa, basicamente. Gris. Ah, vale, joko hori magikoa, dana. Gris, jokatu gris, dugu geuk gris, gris, kolorea, vale? Gris, gris kolorea. Gris kolorea es gris pelikula, gris kolorea. Gris kolorea, que de hecho jokatu dugu Euska Digitalen, streaming batean, ikusi alduzu YouTube-en. Eta da, obra maestra. Espainiako bideoko industriarena Blasphemousekin batera. Que hori da bestea, porque Blasphemous 2 baita be aurkeztu da, así que potencia de fuego. Ez da aurkeztu hemen, PlayStation Showcase-en, aurkeztu zan duela hilabete batzuk, pare bat edo, baina bai, azten gara 2023 fuertes. Aurkeztu zaigu baita be joko bat ez doan ulertu eta ez dakidan ulertu nahi doan edo ez, dela Cat Quest Pirates of the Puribean, vale? Aigez? Eta baita be... Oro txiko dugu. Eta baita de Foam Stars. Eta zer da Foam Stars? Da Splatoon, pero pa play. Tal vale. Cual. Da Splatoon pa play. Bai, gainera... Grafiko bekin, obviamente, baina... Nahiko argaztutxu izan zen bideojokoa Nintendo Switcha hasi zen. Iru entrega, dara matxana, ja. Iru entrega, iru, bueno, iru, bai, iru bertxio dituena. Orduan, kontzeptu hori, suposatzen dut ez dela justu berdina izango, baina kontzeptu hori mugitu nahiko dute, izalatu dute Foam Stars honetan. Zerazki, eta hori, gainerateko grafikazos diudinez. Así que nahiko guai. Eta azken batean hori, pentsatzen baduzu dala RPG baten antzekoa, multiplayer eta bar, ba, azkenean gustatzen dagoan joko motakoa da. De hori, igande baten pasatxiko zeure lagunekin super tranquilo. Aurkeztu zego baita bete Plucky Squire dela joko oso arraro bat, delako modo historia edo antzeko bat, eta zango didazu, baina gaizka, ze genero da plataformas, da irude, da bide, da realista, da marrazki bizitunen antzekoa, eta guztia batera. Ah, vale. Da guztia batera, zeuk interpretatzen dozu nomo bat edo antzeko zeo zer esnauziur, baina nomoak doa mugitzen, imagin hau, zeu zoala, doala noma mugitzen, zeuk mugitzen dozulako, entornoan, orduen zeuk badekozu mai bat, ba, nomoa geisten da maiaren hankatik, eta pasatzen da zorura, eta zoruan dau biden plasmatuta, eta mugitu da, irude entorno batean, baina bidimentziotan. O sea, apurtzen ditu, vale. Apurtu dezake edo zein logika. Vale. Edo zein logika apurtu dezake, ez dut ulertzen, baina tiene buena pinta. Gero baita be, zan zaigu, elduko dala PlayStation Bosterako, Teardown jokoa, izan zala oso arrakastatzua bere momentuan, delako joko bat non apurtzen duzun literalmente guztia.
Orduan, vale. Guztia, movida da, optimizatu barzala pilo bat, zergatik, apurtzeko guztia, zeure grafikak, prozesatu barzituelako grafiko guztiak denbora realean. Orduan, claro, ulertuko dozun antzera, grafika 86 gradutara. Claro. Orduan, optimizatu barizan zan, pilo bat. Kalkulo asko egin behar ziren, hainbeste gauza... Zehazki. Egiteko ez. Ikusi dugu baita be Metal Gear Solid Snake Eater PlayStation Bosterako eta Metal Gear Collection baita be PlayStation Bosterako. Oh. Izan direla joko oso arrakastatxuak, ba hori, Kojimaren hasierako urteetakoak, así que orgulloso. Baita Towers of Aksaba, Final Fantasy VI, ikusi dugu zeo zer. Ikusi dugu nahiko cinematica edo, ez dut ikusi gameplay gehiagirik, baina Final Fantasy da joko hori non ikusten dozun trailerra, eta ez hausen ziur ikusten edizaren abadan cinematica bat sortuta ordenagailuan, edo abadan joko barruko cinematica bat. Porque ez dizut esaten, orduen palan. Auskalo. Básicamente. Eta aurkeztu da baita be Alan Wake 2. Ikusi dugu gameplay Alan Wake 2. Naiz gehiegi, baina ikusi dugu gameplay. Aurkeztu salako duela hainbat hilabete Alan Wake 2, baina ikusi genuen teaser bat besterik ez. Eta hainbat ikusi dugu zeo zer gameplay. Gameplay aurkeztu zaigu baita be Ubisoften Assassin's Creed Mirage-ena. Azken Assassin's Creed urte honetakoa, basikoki. Eta baita esan zaigu Revenant Hill helduko dela PlayStation Bosterako. Aurkeztu da baita be Grand Blue Fantasy Relink eta ikusi dugu Street Fighter 6aren hainbat cinematica. Zergatik? Capcom, zergatik? Ikusi dugu gameplay, ikusi dugu cinematicak, ikusi dugu DLCak, ikusi dugu Day One Packak. Zergatik cinematicak? Erakutsi gameplay, erakutsi borrokak, erakutsi zeozer. No me es cinematicas. Claro. Zergatik cinematicak? Erakutsi jokuan gertatuko diren gauzak, ez bideoak. Gaur egun ere jarraitzen dugu hori espinita jarrita bihotzean de zer izango dan Street Fighter 6 mundu zabaleko jokoa, porque esan digute Street Fighter 6 izango dala mundu zabaleko jokoa. Nola, eta ez dugu ikusi. Ez digutrako erakutsi. Zergatik, Capcom, zergatik. Zergatik. No, oso txartu, Capcom, oso txartu. Aurkeztu zaigu baita be Ultros dela... Ez daki tan cyberpunk, tan futurista, tan guztia batera. Shooter bat dirudi. Dirudi futurista dirudi. Dirudi baita be. Pertsonaiak diruditen lego seginak, baina errealistegiak dira lego seginda egoteko. Ez dut ezer ulertzen, baina tiene una pinta. Jo lo dejo ahi. Vale. Que baita ben, neuk esaten du tiene buena pinta, berdina gertatu zan con Callisto Protocol. Eta gaur egun aurkisten dozu Callisto Protocol, atera zala duela bosti jabete si es que llega, eta dau amalau eurotan, porque no hay que lo compre. En fin, decepciones. Ikusi dugu baita be Tower of Fantasy, Dragon's Dogma bi eta Five Nights at Freddy's Help Wanted bi eltzen da la PlayStation Bosterako. Hori izan da, nahiko potentzia eta hori izan da lehen atala, deko guziru atal, izan genolako hau, gero, orain, garatuko dugun atala dala PlayStation VR biaren zako eltzen direzan jokoak, eta azkena izan zirala hainbat akzesibilidade aukera, eta beste joko batzuk, eta la potentzia de fuego, gordeko dugula. PlayStation VR biaren zako, aurkeztu zaigu, jada genekien Resident Evil 4, helduko zala, eta aurkeztu zaigu azken batean, Arizona Sunshine 2, dirudi zaidala, ez dakit zergatik, ikusi neban, eta esan neban, hau da Dead Island 2, pero pa VR. Zergatik, ez dakit, baina literalmente da holan. Crossfire Sierra Squad, dela shooter antzeko modu bat, eta benetan espero dot ona izatea, porque nahi dot, eta nahi dugu, shooter bat, Call of Duty baten antzeko zehozer, baina VR-ren txako ondo egina, eta ez dau gehiagirik. Baita be Synapse, dela zeu jakiteko super hot bat, baina mobilidade gehiagorekin eta aukera gehiagorekin, osea, gustatu jat pila bat, motorretako jokoa gustatzen jat zaizkit pila bat, eta atentos, Beat Saber PlayStation Bostaren txako. Ada. Baina, vale, baina PlayStation VR, dentsako, claro. Lógico, claro, o sea, Beat Saber da vale. VR joko bat. Vale. Geneukan ordenagailu rentzako para cualquier consola VR, eta oin deko PlayStation Bosta rentzako. GG's, Sony, GG's, porque benetan egite da su kasu. Eta gero honen ostean, aurkeztu zitzaigun Marathon, beste jokotxo bat, Destiny biaren beste DLC bat, bai, beste bat, Concord jokoa, Gran Turismoaren pelikula,
Gran Turismo en película. Ikusi behar izango dugula, Inigo, eskatu behar ditugu derechos ikusteko en directo eta egiteko review, IRL. Ez digute mango. Ba, ekite zets, baina zaiatu behar gara. Ez digute mango. Eta gero orkestu ditzaizkigun PlayStationen, zango neban kaskoak ez, aurikularrak, aurikular berriak. Hori da nahiko arraroa, ez daki zergatik, atera dituzen. Baina dau gauza oso garrantzitsu bat, eta da PlayStation 4 ez dala kompatible audio Bluetootharekin. Orduan, zeuk badeko zuz kasko Bluetooth edo dana dalakoak, ezin dozuz konektatu, porque audio Bluetooth ezin ditzu eman. Baina, atera badituzte aurikularrak eta direzin alambrikoak PlayStation 5 entzako, horrek logika izango leuke esatea PlayStation 5 de cola, Bluetooth bitartez, audio emateko aukera. Eta hori da, un puntazo. Eta gero bestalde bat egitek aurkeztu zaigu Project Q. Zer da Project Q? Barkatu, momentu bat, hemen ekoizpen tekniko artistiko esfortzu batean azken bi minututan egin dudana, jarri behar dugu pantailan zer den Project Q. Project Q da hartu mugikor bat. Bai. Jarri mandoak alde batera eta bestera. Bai. Eta badau, bienvenido a cocinar con Cooking Mama. Horrela da. Ez da hori agorik. Osea, movida da, zeu kezango dira zu. Baina, dekogu PlayStation bat txikian. No. Jokatzen dozu con PlayStation Remote Play. Claro. Osea da, zeure mugikorrari, hau da, literalmente jarriko bazen itu bezala uno y otro mando a kalde bat erata bestera, que existitzen dira porque Razerrek deko modelo bat horretarako. Eta ya está. Eta deskarratzen duzu aplikazio eta jokatzen duzu, sakabo. Bideoan ikusten dugu pantailan honen irudia, eta basikoki da Wii U literalmente da Wii U tabletomandoaren kontzeptu berdina, osea, berdin. Tal cual. Da la Switch, solo que potentziak deko la Play. La Play konsolak. Osea, da soilik el visor de la Switch, ya está. Eta zertarako da, pa que te tires a la cama a jugar. Literal. O sea, da para vagos, no, urrengo entzako. Baina, bueno. Eta dekogu azken, Inigo, azken aurkezpen egin zaiguna ordu eta piku irandauan aurkezpen honetan PlayStation Showcase. Porque geuden nahiko ituta aurreko State of Playetara, eta ziren, ba hori, 20 minutuko gauza bat, orokorrean zen joko bat aurkezten zana, eta gero pasatu ziren, ba, bi joko, hiru joko aurkeztera, hainbat joko, eta horren ja direz PlayStation Showcaseak. Baina, baina, aurkeztu zaigun azken jokoa izan da, efectivamente, para vosotros jugadores, Spider-Man, Marvel's Spider-Man 2. Efectivamente, guztiok nahi genuen jokoa, eltzen dala, literalmente, 6 llabete barru, no, es que dez dira 6, direz como iru, lau, astu zaizki nola diren estazioak euskeras, otoño, fall. Urrian. Bueno, urria. Urria estaba. Urria no, Iñigo, urria es octubre. Iraia, urria, azaroan bitartean. Barkatu, es que ya vete tan pentsaten neban. Udazkenean, zehazki bai, udazkenean. Udazkenean helduko da. Orduen, ez dozue hype asko behar izango, porque iru jabete do lau jabete barru izango dugu amen. Momentuz PlayStation 5-terako, kontuan hartuta Marvel's Spider-Man eta baita Spider-Man Miles Morales dauzela ordenagailuan entzako gaur egun. Suposatzen dut egongo dela baita be, ez dakit zenba barru, baina egongo dela baita be. Kapaz que... agian sei jabete. PlayStationen agertu ostean, sei jabete ostean, nik uste dut egon daitekela ordenagailuan entzako. Direzela... datu nahiko onak, egia esan. Baina hori ikusi dugu gameplay pila bat, eta kon pila bat esan nahi dudaz 13 minutu de azkenetako misio bat. Egin ziguten berdina, Marvel's Spider-Manarekin, eta aterazan oso ondo. Asi que hau doi por hecho ere aterako dela oso ondo. Jokoa ikusten da brutal. Egia da oraindik badauzela grafiko asunto batzuk optimizatu behar direla, egia da. Baina orokorrean jokoa ikusten da dagoela pulido. Emango digutela nahi duguna eta gehiago, porque hori, mobilitatea eta bar eta kombate PvP eta antzekoetan ikusten da jokoa dela oso antzekoa, baina gehitu dizkigute 10.000 gauza. Eso, se agradece pilla bat, porque mobilitatean adibidez, nori ez zaio gustatzen Spider-Man pertsonaiarekin balanceatzea hori ba Manhattanetik edo New Yorketik como concepto. Nori ez zaio gustatzen, ba oin de Kogus hainbat mobilitate aukera gehiago. Tipo traje ardilla,
tipo engantzatu a bi poste eta egin una palanka brutal eta egin ballesta moduko zeozer. Mm-hmm. Osea, dauz mobilitate aukera pilla bat, dekogu Venom entrajea, orduen algara izan Venom, kasu honetan, bai. Orduan horrek ere PvP-an deko bere abantaia, deko uzelako hainbat mugimendu gehiago. Osea, uh-huh. eman digute nahi doguna, badakite zer nahi dugun, eman digute nahi doguna eta gehiago. Literalmente. Osea, Marvelek egin dau brutal. Eta fíjate Guardians of the Galaxy izan zala joko oso kritikatu, eta hau nik uste dut, teniendo en cuenta nola izan diran aurrekoak, izango dela otra joia. Tal cual. Osea, quiero decir, sartu dizkiodaz, cosa de 38-40 ordu a Marvel's Spider-Man. Eta da una burrada de juego. Orduen, espero dot beste bat, básicamente. Tal cual. Eta gainera, jokatu aldugu con Miles Morales eta con Peter Parker era berean, paraleloan. Neuk izan aldudaz bi pertsonaiak mapa berean, puntu batean bat eta bestean bestea. Eta botoi bat klikatuz, switcheatzen dot. Bi Spider-Man, memean hartetzen den bezala, niraiz? Eta jokatu aldudaz biak. Orduan ez da de, buah, ez dot TP egin nahi, non dago Miles Morales, han, boi. Venga, horra. Mugitzen dozu zeru pertsonaia, konbertitzen zara bestean, egiten dozu un TP de molekulas, eta jazta, basauz. Venga. Brutal, sencillamente brutal. Ba, oso interesgarria horrela jokatzeko aukera, eta orokorrean oso interesgarri joku guztiak, bueno, aurkezpen horretan, ni pertsonalki ikusi ditut, edo komentatu dituzun titulu batzuk, nahiko interesgarriak, diru dite. Bai, badauz baita be de relleno, baina ZZZ esaten dagoan jendean txat, claro. Osa, Marvel's Spider-Man literalmente aurkezpenak iraun zituen 15 minutu eta beste edozein joko randomenak 30 segundo edo 45. Hombre, un poco de balance. Claro, joku esain importanteak askoz gutxiago hartzen dira, normal den bezela. Ba, hori izan zen, pasaden, uste dut, esan duzu 28an? 26an. 26an. Sonic aurkeztu ziguna, baina udan zehar edo udaren hasiera honetan aurkezpen gehiago egingo dira. Suposatzen dut Nintendo momenturen batean edo bestean bere Nintendo Directen bat egingo Nintendo duela. Gamescomean agertu behar da. Esan dago agertuko dela Gamescomean. Hori abuztuan izango da. Baina bitartean ere beste aurkezpen batzuk izango ditugu. Adibidez, Microsoft hor sartuko da, ezta? Xbox Showcase. Guztiak Xbox Showcase ikustera. Osa, apurtu behar ditugu aurreko urteko zenbakiak. Apurtu behar ditugu. Bueno, azkenean, interesgarrienak, gainera, pasaden urteetan ikusi dugun bezala ya, PC Gaming Show eta Future Game Show, hori ez. Ez du interes. Bueno, zergatik egingo dugu ordu bateko aurkezpena joko desentekin egin alba dugu hiru orduko aurkezpena eta guztiak Alex El Capo bezala lurrera botatzea porque ezin dotu gehiago bere bizitzarekin. Efectivamente, PC Gaming Show, arratsaldeon. Ba, oso ondo. Beste data batzuk eta beste aurkezpen batzuk kontuan hartzeko, urrengo ekainaren 8an izango da Summer Game Festaren irekiera, arratsaldeko gaueko arratsaldeko 9etan, igandean 11an izango da Xbox Showcase Microsoftena, eta bestea interesgarriena izan litekena, Ubisoft Forward, Ubisofteko aurkezpena, 12an astelenean arratsaldeko 8etan. Orduan, gu apuntatu ditugu datu hauek, baita ere aber Euskadi Digitalen emisio egin zer egin dezakegun. Aldugun. Dena den, aurkezpen horiek ziur ikusiko ditugula eta komentatuko ditugula ere Gaming Roomen urrengo edizioetan. Eta Twitterren. Eta Twitter. Nahi baduzue contenido IRL real time, Twitter. Baina Twitter ez dago hilda ya. Ez du Elon Musk ya hil. Bueno, Elon Musk jarri daula API de pago, baina me ha imposibilitado automatizar edozer. Así que, estamos jodidos. Gusti, básico aquí.
En fin, ba hori bideojokoen uda edo beintzat bideojokoen udaren hasiera que viene fuerte. Sonic eman diguna eta hori ere analisia kasu honetan gaizkak aurkeztu diguna Gaming Roomeko aurkezlea. Aurkeztu behar dituelako gauzak. Bai, neure lana da. Neure lana. Hori izan dugu. Eskerrik asko gaizka eta ja geratzen segunerako ba udan izan eta horrengo denboraldian bideojoko buruz hitz egiten badugu sarean zearen zurekin kontatuko dugu. Eskerrik asko zeurere.